guztioi, dakizuen bezala Espainiako estatuko auzitegiek Espainiako gobernuko abokatuaren irizpidei jarraituta Gasteizko legebiltzarreko eta Nafarroako parlamentuko hainbat lege atzera bota dituzte azken denboraldian eta baita azken egun hauetan ere. Herri ekimen legegilearen bidez Gasteizko legebiltzarrean aho batez onartutako frakinaren aurkako legearen atal batzuk, baina funtsezkoak direnak, Auzitegi Konstituzionalak gainera balio bikoitza iruditzen zaigula duela kontuenek iruditzen zaigu hain zuzen ere herri ekimen legegile batetatik abiatutako legea zalako hau. Gero etorri ziren Eusko Jaurlaritzako langile publikoei 35 orduko lanastearen kontrako Auzitegi Gorenaren erabakia eta Nafarroako gobernuak torturaren inguruko txosten bat egitearen kontrako Espainiako gobernuaren erabakia ere. Hiru erabakiak, hirurak norabide berean eta hirurak gure ustez helburu berdinarekin. Euskal Herriko erakundeen burujabetza eta erabaki almena murriztea. Euskal Herritarrek egun duten erabakitzeko gaitasunaren aurkako erasoak dira eta gainera iruditzen zaigu ez direla eraso isolatuak eta batez ere ez direla kasualitatea. Azken urteotako errepaso azkar bat egiten baldin badugu, errepikatu egin da hau Ego Euskal Herrian. Gasteizko legebiltzarrak onartutako hainbat lege eta ekimen bota dituzte atzera Espainiako auzitegiek, beti Espainiako gobernuko irizpidei jarraituta. Eta esaten hasita, etxe bizitza legea, polizia indarkeriaren biktimen legea, osasun arreta unibertsala bermatzeko dekretua, edo lan eskaintza publikoak adibidez. Eta Nafarroan azken urteetan, Nafarroako parlamentuak onartutako 17 lege errekurritu ditu Espainiako estatuak. Hoien artean daude etxe bizitza eskubidea bermatzeko dekretua eta botiken berrordainketaren ondorioak arintzeko foru legea. Biztan denez, bai Nafarroako parlamentuak eta baita Gasteizko legebiltzarrak onartutako lege horiek guztiek helburu nagusi bat zuten, herritarren bizi eta lan baldintzak duintzea. Hau da, euskal herritarrok hobeto bizitzea, hobeto bizitzeko eskubidea dalako behin eta berriro Espainiako estatuak Hego Euskal Herriko herritarrei ukatzen diena. Erabaki demokratikoen aurka egiten du. Beraz, demokraziaren aurkako erasotzat jotzen ditugu eta demokrazia dagoela jokoan uste dugu. Aipatu dugun bezala, euskal instituzioen eta euskal herritarren erabakitzeko eskubidearen aurkako eraso hauek ez dira kasualitatea. Jatorri politiko nabarmena dute eta okerragoa dena ez dira hemen geratuko, bide murriztaile horrekin jarraituko dute. Espainiako estatuko botere faktikoek erabakia daukate, duela 40 urte hartutako erabakiak neurriz kanpokoak izan zirela, Hego Euskal Herriko instituzioei emandakoa gehiegizkoa izan zela eta birzentralizazio prozesu bati ekin behar zaiola. Hemen ere badugu zentzu horretan gure 145. artikuluaren aplikazio partikularra. Ez Katalunian bezala eta hain agerikoa une honetan, baina dena den aipatu behar dugu orain baino lehen ere hemen gertatu direla antzeko gauza oso larriak. Ezin ditugu ahaztu alderdien ilegalizazioak, komunikabideen itxierak, eta tira, orain, 145 artikuluaren efektu bertsua duten hainbat eta hainbat erabaki ere bai. Euskal erakundeetan eta horren bestez Euskal Herriaren duintasun politikoa erasatea izan dute helburu hauek guztiok. Azpiko herri bat eta azpiko herritarrak garela erakutsi nahi dute. Espainiako estatuaren eta Hego Euskal Herriko instituzioen eta herritarren arteko harremana menpekotasunean oinarritzen dela argi eta garbi erakustea dute helburu. Eta berriro diogu beraz ondorioz demokraziaren aurkako erasoak dira horiek guztiak. Zoritxarrez ezin dugu esan, hau berez aldatzeko aukerak ikusten ditugunik, Espainiako gobernuan indar politiko bat zein bestea egon, Partido Popularra zein Partido Sozialista egon, hemen onartutako lege eta neurrien aurka egin dute sistematikoki. Eta orain gainera, asmo zentralizatzaile edo birzentralizatzaile basatiak dituen Ciudadanos alderdiaren mehatxua ere hor dago. Estatu bateko botere faktikoak eta indar politiko nagusiak gure burujabetza apurka kentzeko gurutzada batean murgilduta daude eta horri herri bezala erantzun egin behar diogula uste dugu, bestela jai baitaukagu. Herri honek, herria osatzen duten erabaki subjektu bakoitzak bere erabaki ahalmena modu bateratuan eta herri interesak lehenetsita defendatu eta babestu behar ditu. Bakoitzak bere modura eta adostutako eran, baina Espainiako estatutik da
datorren korronte birzentralizatzailea garatzeko babes mekanikoak ezarri beharra, babes mekanismoak barkatu ezarri beharra daukagu. Hau da, gure instituzioen eta herritarren erabakitzeko eskubidea eraso egitera datorren edozein ekimenetik babesteko tresnak adostu behar ditugu, tresnak eraiki behar ditugu eta indarrean jarri behar ditugu Espainiako estatuan herritarren bizi eta lan baldintza duinen aurka hartzen diren eta hartzen ari diren erabakien mendeko izaten jarraitu nahi ez badugu. Eta hori berdinetik berdinerako harreman bat eraikita baino egiterik ez dago. Ego Euskal Herriko instituzioek eta herritarrek bestelako harreman eredu bat eraikitzen ez badugu, Espainiako estatuarekin berdintasunean oinarritutako harreman eredu bat ez bada eraikitzen, Espainiako estatuak ahalmena izango du hemen hartutako erabakien aurka egiteko beti orain arte egin duen bezala. Eta esan dugu herri honetako instituzioen eta herritarren duintasun politikoaren aurka egiten jarraituko duela, erabaki hori hartua duelako dagoeneko. Euskal Herria Bildu lanean ari da egoera hau salatu zalde batetik, baina beste alde batetik egoera hau ireultzeko, herri honi tresnak eskainiz benetako demokrazia batean bizi ahal izateko, hobeto bizitzeko eta zoriontsuago bizi ahal izateko.